Iparraldeko abesbatzak ohorean ezagri. Baionan, Koruak festivalaren 6. edizioak publikoa soratu du joan den larun batean. Santi Spiritu Elizan 2 abesbatza kantuz aritu dira, ala nola Ziburuko Airez korua. Denek kantuko harima pixkat badugu, eta egoztin adineko kantariak badie. Gaztenak itu 25 urte eta zaharrenak latonoi pasatuak. Beste estilo bat Baionako sorgin band koruarekin, lagun talde bat denak emazteak. C'est un chœur de femmes, il n'y en a pas beaucoup. Et d'ailleurs on est attentive aussi dans notre répertoire à mettre des chants qui appartiennent à des répertoires féminins ou des chants aussi qui parlent des libertés, on va dire, des femmes et ce genre de choses. Baionan maite dute kantua, eta hor bada parada aniz talde ikusteko, aniz gauzu diferenta, moda diferentekoak. Parada elgarrekin gurutzatzeko, eta transfer batzuen egiteko, ez dakit. Ezin aseak elkarteak antolaturik festivalak Iparraldeko 700 kantari bildu ditu, azken kontzertua heldu den igandean Japoniako koru batek eskainirik Baionako antzokian.